Duela 28 urte, 1987ko otsailaren 26an, Carlos Joldi, euskal preso eta ATZB-ko parlamentarioak, lehendakari gai giza itzalia egin zuen Eusko Legebiltzarrean. Atzean, Jesus Egiguren PSE-ko kidea zeukan, Ganberako mahaiko presidentea. Duela hilabete batzuk ikusi zuten berriro elkar, adizkide egin dira, eta biak batu ditu berriak, Ataunen Lizarruztin. Lare urtegi aldera mendibuelta bat eman ondoren, Lizarruztiko aterpetzera sartu ziren, mokadu bat egiteko. Solasean garaiko gogorrak gogoratuz, baina etorkizunari ere begiratuz. Euskal politikaren garapenaren adibidetako bada, Joldi Egiguren bikotearena. Berria Egunkariak erreportaje zabala argitaratuko du bihar, ostegunarekin. Zer izkutan